Josu Txapartegi, txapaz bezala ezagunago, Zarautzen jaio zen 1946an. Bere gaztaroa konbentu batean pasa ondoren, adore atera eta bere amari konbentutik atera nahi zuela esan zion. Hala eta guztiz ere, apaiz izateko bide horretan ikusitako injustiziek gaur egun den pertsona izatea eragin zien. Herrigintza eta euskara bere bizitzako zutabe bezala harturik, gaur egun Zarauzko ikastolan dabil haurrei musika irakasten. Bere musikaganako grina eta euskara uztartu nahian. Maizu, ahaztu egin altzaizu gaur ostirala dela? Eta zeiten deu hemen guazen abestera. Ostirala iritsi da, ostirala, pozez betetako eguna, zatoz gurekin laguna. Txikitan gure ama zan oso religiosa, aita etzan egazte. Eta ama ibiltze zan etxez etxe bokazioan bila, konbentura eramateko umiak. Eta gu iruan aia ginen konbentura. Nik uste eta amak jarri zigula bidean hori egiteko. Eta gero, etorri zanean, mazazpi urte okiko ginen, mugimendu fuerte bat etorri zan apaiz langileak, Frantzitikan. Eta esan ziguten, jun behar dezue guain langileakin bizitzea. Jakin dezazuen zer dan bizitza eta bizimodua. Eta nik honitzen Iruñan, bakarrikan, eta fundizio baten hasi nintzen, eta konturatu nintzen langileak ze egoeretan bizizian, eta gero beste gauza bat konturatu nintzen, ze estrañoan nintzen, euskaldun nintzen da, Iruñan zan bate euskeraz egiten, eta deitzezin El Basko. Eta horrexe, han ikusi nun nola tratatzezun enkargatuak langilea inetzako susto dite izan zen, mazazpi urtekin beti konbentuan egon da hori izan zen oso. Eta gero pentsatu nun jutea Mataroa, baita ere bakarrikan jonitzen, Katalunian, eta han inkluso ikusi nun jotzen, langile batek jozun enkargatu bat, burnizko barra batekin. Eta Katalunian bai konturatu nintzen baita ere beste herri bat zeola. Orduan, umeura komentuan pixkat artifizialki ezita izan zen, konturatu zen kolpetik, bakarrik nintzen eta orduan ikusi nituen errealidadiak. Eta konturatu nintzen zertan nahi nintzen. Hala ere, kobarria nintzen, ni amai edo, ez dakit inguruei esateko ez nula nahi apaiz izan, eta ez dakit gainez hori pentsatzen nuen ere. Orduan, bueltatu nintzen komentura, berriz. Baina, orduan, hasi ginen kontaktuak hartzen etako jendeak, Bilbon. Eta komentukoak, zitzaion hori komentuko nagusi zitzaion asko gustatu, eta alako batean esan zian, bokaziek ez neukala eta apartatu egin duten, etxea etorri nintzen. Etxean disgustu handi hartu zuen amak, eta hemen hasi nintzen gauzak egiten. Nik uste komentuan neonian ez nintzala oso religioso eta oso sinesmenduna. Beti izan ez organista bezala edo beti koruan, eta ez dut nik errezatzea oso neketsua egite zitzaidan denbora pasatzea aspergarria, gure sakramentinotan egon behar zen. Egin 3 ordu otoitza. Egunez 2 ordu eta gauez edozein ordutan kikitze ginen igual, ordu bidan, 3 olautan, beste ordu bete egitea. Ordu oso aspergarria zen niretzako. Eta nik uste ez dutela hola behin sinistu serio, eta bain ez dut sinisten. Baina hala ere, askota juten daiz organo gotzeak eta iko eliza entzute ditu sormoi guztiak eta da. Eta lagunak esatea kontradizioa da hori, zuk ez sinistu eta geho elizan da organo jotzea eta hori. Baina uste, bizitzan, kontradizio batzukin bizitzan jakin behar deula. Eta
ni juten naizara, batez ere, organo gustatzen zaitelako jotzia, Geteiko organoa da oso organo txikia naiz eta txikia izan oso ederra da klaseik onena. Eta gehon dau koru bat, herriko koru bat. Eta orduan, organistik gabe guztia haiek etzik gustatzen. Orduan, zuk balin badakazu laguntzia, eta behak onartzi izuen bitartian. Aurrenengo egunian etorri zitzaidan komunio ematea. Betik anillo zen Andre bateko meio. Eta esan nire nola ez. Eta gillo ez di, zer esan bine ez di atentzioik eman horrekin. Eta hori da, eta gaur egunean ikusten detena da, erlijioan olatua esango ginoke, inbeste 1000 urte ondan olatua Europan behintzat hitzaltzen dijoala, pixkanaka. Asko fijatzen nahi zema jende guten den eliza eta zedadekoak eta hori badekoa pixkanaka. Nire abertzaletasuna dator, Iruñan deitzen zieten niktik El Basko. Esaten dut, hau Iruña izan da, nibanekin Euskal Herria zala. Eta hor esan hor, hemen zozar gaizki da, ze pasatzen hemen. Eta gero, langileen aldeko edo klase aldeko joera edo jarrera, fabrikan ikusi nuen egoeratik esaten nuen langile hauek ez daude ondo horrela. Beste bizimodu bat eskatzen du honek. Hortik handator. Bestela komentuan segiban nun seguruna ez nintzen gutxi gora bera gongo nintzen, baina nik bizi izan nun txoke handi bat ezela nire gaztaroan bai herritasuna, nintzen nik oso abertzalea. Amak eta aitak eta etzien zen. Ama gainez niko Frankon aldekoa zen, orduan geogeokin un diskusio pila bat amaki. Ez nitu markatzen, Frankon aldekoa izatea. Eta gure anaia torturatu zuen, da etzon sinisten amak, eta esaten nola dau. Eta hori, geho sinistu zuen. Ikastolak sortu ziren garaikoa izan ezarren, argi ditu zein balore transmititu behar dituzten bertako irakasleek, eta etxaiari aurre egin ahal izateko zein jarrera hartzea komeni den. Ni ez naiz ikastolako sorrerakoa, gero xioxo, sartu ditzenik. Alare, oen liburu bat idatzi dute zekin fitokin, hortaz, publikotasunei buruz, oso azarren nao, jende bat, abertzaleak ere bai, esaten nahi dialako ikastola pribatua diala. Eta aztezea pentsatzen, eta zer egin du herri honek bere nortasuna salbatzeko edo aurrea eramateko ikastola baino eredu hobeikan badago, eta gitongoa, baina ikastola dia zentralak hor esfortzu izugarri egin da euskerakin da. Eta baina esate hori dala pribatua da, esatea, ostra, ze atarramentu da. Nik ez dut esaten ikastolan badauela sektore privatizatzaileak. Eta ikastola beak batzutan ematen ditula ejempluak pribatuanak. Baina hortikan esatea ikastola pribatua diala handikoa, distantzia handila. Eta iruditzen zaidala, galdu deulako gure euskaltasunaren grin asko galtzen egialako autonomia lasei hontan, kutsu gara bera hitz egiten dugu Euskal Herriari buruz, eta orduan, ikastola pribatuak eta Eta bai pentsatzen dut zentrala dela ikastolen sorrera, eta munduan herri gutxitan eman dela fenomeno hau, herri bat elkartzea, bere eskola, bere umeantzako eskola sortzeko. Uste, fundamental izan dara. Egin dela 2 urte batean, beste liburuxka bat, ikastola 2050 urtean. Eta han idatzita gutzi nuen, gutxiena behar duna ikastola momentu hortan da irakaslego mota hori, hau da, umiak gela utzi eta erderaz azte eganean, kaso egitez duen irakaslea hori da gutxiena behar dana. Baina, badakit hori gertatzen edala. Badakit baita gelan barruan ere, iaume batzuk erderaz zite joela irakasleai. Baina, klar, hori da daukagun egoera. Drama bada guretzako, sortu deun tresna, euskalduntzeko tresna sendoena, han barruan ja, utzi deu, edo guzten da, edo ez dakize pasatzen da, erderaz egiten. Gure ikastolantan, ez dezu entzunko erderazko hitzikan ikastolan barruan, bai, ez da ere, baina ez da errekreuan ere,
euskaraz egiten da. Eta hori galtzen bada oso peligroso. Zarozko zarren etxian. Diskusio egin nuenik, untatu ginen han familiarrak, eta batek esan zuen. O sea que tú prefieres una persona que sepa euskera, pero que atienda mal a los enfermos. Eta pentsatu, no arraio gabiltza, ez? Orduan, jartzea irakaslea matematika ondo erakutsi, edo euskera defenditu, edo euskera ondo erakutsi, zer nahi jogo dezu. Ez deo sortu behar ze horietan, dilema edo ze horietan oso peligrosoa dira. Esaten baezu, ez nahi jo eta euskera, esaten gizu, eta matematika zertaka garantziri. Ez du balio. Guk behar deun irakaslea da, bere gaian izan behar du oso ona, oso preparatua, baina gero komentzimentu batzukin jokatu behar du, hau da, herri honek, ze hizkuntza daukan, zeatea behar duen aurrean, bilak euki behar ditu kontuan. Konparazioak etxaiak egiten dizkigu esateko, definete, ¿qué prefieres, un vasco de estos vascos, pero que no sepa las cosas, un poco bruto, ez da hori. Iruditzen zait importanteena dela politikoki sendotze handi bat behar dugu, bestela arrisku handia daude. Nik gaurko gobernu eta ez diot ikusten sendotze hori. Ez diot ikusten benetan goiti bera defensa bat gure hizkuntzarena, gure gauzena, ez diot ikusten. Iteu, baina ez da sendoa katalanak aidia, oain dala urte batzuk ere, baina oain sendoa aidia, indarrakin aidia. Nik ez diot ikusten, da jendeak ez pau hori ikusten, gobernuaren aldetik, politika orokorrian aldetik, batana jartzeka bakoitzak guri eite. Eta horre, oso aulagea bakarka. Orduan, amoldatzen gutegea daun giruari. Orduan, esan dituzun gauza jadanak segin behar dia egiten. Eskatu inbiar da irakaslegoa berritzeko bere kompromisoak eta bar, ikastamai eskatu bertzaio, eskola publikoa ere, bai, hori da egin behar da. Baina horizontian, euki behar du, gobernu bat, soberania osoakin gure gauzak zeiteko. Bestela, beti ibiliko geha zinean, beti. Beti etortzea, herrian esperantzak espaia desagertzen bidean jartzea. Zeinik esango zuen Katalunian, oain dela 10 urte edo 20 urte. Eta baina etorrin da. Kanbiluak gutxi dena usten dana, azteia pixkaneka, eta ez dakizu zergetikan, eta gero jendeak esaten du, zuzein behar da. Bueno, gazte bati esango nioke, alde batetik oso ofizio edarra dela irakaskuntza. Ni baina etortzen naiz, miekin gaur goizen egon naiz miekin, atzore bai dira nion, egunero nau, ume txikidekin. Eta umiak sortzen duten giroa, batez erola etortzen zean, jan ordu erditxo bat behakin dautea, egun guztian pasa behar baizun diferentzia. Baina umiakin lan eitia da oso lan edarra. Eta gero nik esango nioke, benetan umiakin da gustatzen bat zailo lan eitia, ofizio edarra hartu dula eta horrei eusteko. Ez erortzeko rutina batian, eta beti fijatzeko aurrekin. Eta danan gainetik aurroien interesa mantentzeko. Zaten iguan, gurasoen gainetik ere hori. Baina hori pixkat ez da oso korrektua esatea. Baina hala pentsatzen. Umia guztiaren gainetik. Baina, klaro, hori da zure iritzia. Ez da nahi dut, umia zua izea interpretatzen, ze behar duen. Eta izea ikusten ume hori biharko gizartean, eta ikusten izea gizartean. Eta hor duen, hor loturak iteituzu zure edadetik eta zure espiritzia. Eta gero esango nioke ez galtzeko, ez da ere diskusio alperrikakotan lan hildoak sendo mantentzeko, eta guk Euskal Herrian badazkau oso hildo serituak lanian badakigulako nola gauden. Gure historia ez dut ezautzen, ez dut ezautzen gure historia oraindik. Ni egunero haineiz gauza berriak gure herriai buruz jakiten, titzkit inorrek esan. Eta gero gure hizkuntzare badakigu nola da, zarotza asko hitz egiten da euskaraz, eta ni etxetik plaza guten naiz, eta batzutan ez dut hitzerdi bat euskaraz entzuten, eta horrek kriston bina hitek. Eta puñal bat sartzia bezala,
Kastellanoak ez dira konturatzen horrekin. Nola beak bere hizkuntza nahi dian, ez dira konturatzen gu nola goden minduta. Eta orduan, hildo horiek ondo, eta gero, preparatzeko ondo. Ez izateko erdipurdiko irakaslea. Ondo preparatuta. Gaur egiten dian abantze zientifiko-teknologietan oso ondo jantzita goteko. Eta horrela, gustatzen bat zaio ofizioa, eta preparatuta balin bat, eta kontzientzia harrikoi bat balin badaka, zoriontsu izango da lan honetan. Ni alda izan naiz. Eta naiz. Eta nahi nuke zuek izatea, zoriontsuak.